Kaixo, ni nahian naizetan, zerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Miren naizetan, zerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Laia naizetan, zerki honetan Marigorimba izango naiz. Kaixo, ni Maiole naizetan, zerki honetan Tximeleta izango naiz. Kaixo, ni Gontzal naizetan, zerki honetan Pintxita izango naiz. Kaixo, ni naizetan, zerki honetan Hankatxo izango naiz. Kaixo, ni Nikolas naizetan, zerki honetan Kakalardoa izango naiz. Kaixo, ni Leo naizetan, zerki honetan Apoa izango naiz. Behin batean, Mitxoneten zelaian zeuden jolasten lagun batzuk, eta poetu izan. Apoa dator, izkutatu azta. Nairet itzegin izangoarekin. Kaixo, Apoa, zer nahi dezu? Nahi dezu nire etxera nantzatzera joan? Bai, baina zure emango didazu etxe bat? Ez dauk. Janaria? Ez jadaukat gustuko. Orduan zer nahi dezu? Ez etortzea, ez dago prestatzea. Euntzangoa prestatu zen dantzarako, eta orduan joan zen Apoaren etxera. Hiru atzera, bat, hiru atzera, bat, hiru atzera, gustatu zaizu, bai. Orduan gogoratu ez etorri gehiago molestatzea, bai. Eta lagun guztiak zeuden itxarotzen Euntzangoari. Noiz etorriko da Euntzangoa? Eta Apoa jaten balen badu? Ez bada etortzen, zer egingo dugu? Kaixo lagunok, Apo ez datorriko berriz molestatzea. Bale, etorri banana bat. Eskerrik asko. Etorri pelota bat. Eskerrik asko. Etorri larena. Etorri azuzatitxoa jura. Eskerrik asko. Egingo dugu dantza berriz. Bale. Bat, bi, hiru aurrera. Bat, bi, hiru atzera. Bat, bi, hiru aurrera. Bat,